Ea, egin ditzagun ariketa batzuk koloreen portaera aztertzeko eta gure ikusmenak portaera horiek nola jasotzen dituen ikusteko. Ordenagailuan egingo ditugu. Oso errazak dira, beraz, emango ditugun azalpenak aski izango dira gero zuek zuon kasa egin ditzazuen. Has gaitezen. Ordenagailuaz gain, marrazketa programa ere behar izango dugu. Programa xume bat aski izango da. Lehenengo lana, ondoa prestatzea izango da. Ondoa egiteko urdin asea aukeratuko dugu. Jarraian, 5 milimetroko lodierako lerroz baliatuz, laukitxoz beteko dugu eremu guztia. Lerroak gurutzatzen diren puntuetan, 7 milimetroko zirkuluak egingo ditugu. Eta bukatzeko, bai lerroak, bai zirkuluak horiz margotuko ditugu. Orain, begiratu arretaz emaitzari. Zer gertatzen da? Ez aldituzue aldizkako distira ilun batzuk sumatzen zirkuluetan? Ohartu altzarete, begiez fokatzen duzuen zirkuluan ez direla gertatzen aldizkako distirak gainerakoetan bezala? Burmuineko irudi hartzaileen nekeagatik gertatzen da efektu hau. Ezin baitituzte zirkulu guztiak batera fokatu. Oraingo esperimentua atzekoz aurrera egingo dugu. Lehenengo emaitza ikusiko dugu, eta gero nola prestatzen den. Begiratu arretaz pantailari. Lerro luzeak paraleloak aldira. Ez du ematen, ez da? Ba, bai, paraleloak dira. Lerro labur horizontalak eta bertikalak kendu egingo ditugu, paraleloak direla egiaztatzeko. Ilusio optikoaren eragina baino ez da. Esperimentu hau gauzatzeko, lehenengo pantailaren ondoa horiz margotuko dugu. Jarraian, hainbat lerro lodi luze marraztuko ditugu. Ondoren, lerro labur horizontal eta bertikalak txandakatuta kokatuko ditugu lerro luzeen gainean. Horixe da dena, begiratu emaitzari. Esperimentu hau ere atzeko aurrera ikusiko dugu. Lehenengo, begiratu pantailari. Azalera horiek aurrak ala ganbilak dira. Esferak ala azalera bigunean esferek utzitako arrastoak. Zer uste duzue? Eta pantailari buelta ematen badiogu, aldatzen alda zerbait. Esferak ala arrastoak dira. Orain, lehen esferak ziruditenek arrastoak dirudite, eta arrastoantza zeukatenak esfera bilakatu zaizkigu. Efektu hau sortzen da argia oro har goitik datorrelako ustea barneratuta daukagulako, eta beraz, itzalak beherantz proiektatzen direla iruditzen zaigulako. Horregatik, itzalak behealdean dauzkaten azalerak esferak iruditzen zaizkigu, eta itzala goialdean dauzkatenak arrastoak. Pantailari buelta emanezkero kontrakoa ikusiko dugu.
Esperimentua egiteko, beti bezala lehenengo hondoa aukeratuko dugu. Guk ziana aukeratu dugu. Azalerak betetzaile erradialaz osatuko ditugu. Lanabes honekin hainbat kolore zerrenda kokatuko dugu, eta azalerari itzal efektu egokia erantsiko diogu. Azalerak ordenatu eta esperimentuarekin gozatzen hasteko moduan gara. Beno, lagunak, besterik gabe hementxe bukatzen da gaurko saioa. Frogatu sentsazioak, aio! To this. Making me it.